Lehenengo puntua, mankomunitatearen 2025ko aurrekontuaren likidazioa onartzen duen lehendakaritzaren ebazpenaren eta 2025ko abenduaren 31an sozietatearen urteko kontuak aurrekontu egoeretara bihurtzeko txostenaren berri ematea, dar cuenta de resolución de presidencia, aprobación de la liquidación del presupuesto 2025 de la mancomunidad y del informe de conversión a estados presupuestarios de las cuentas anuales de la sociedad a 31 de diciembre de 2025. Se da cuenta a esta asamblea de la... Batzar honi jakinarazten zaio 2025-2026 dekretua zein den, aurretiaz deialdiari atxiki zaiona. Puntu honetan, likidazioaren onarpena proposatzen da, horra puntua txostena da, esku hartzeko idazkaritzak egindako txostena, labur-labur esateko, ze informazio guztia emanda kontseiluan, urteko kontuei buruz eta zenbatekoak berdin-berdinak dira, hemen agertzen direnak, laburpen modura soberakina diru zaintzan gastu orokorretarako dira 2025ko abenduaren 31an, milioi bat, 463 milioi euro dira. Eta emaitza presupuestarioa 2025an izan zen 22.000 eurokoa eta soberakina 384.000 eurokoa da. Eta hortik parte bat diru laguntzari dagokio. Azken unean, uraren Euskal Agentziatik jaso genuen diru laguntza bat, saneamenduko lan batzuri aurre egin ahal izateko. Eta halaber, txostenak ere gehitu dira, esku hartze idazkaritzak egindakoak, eta hor, nabarmentzen dena da, egin den gastuak errespetatzen dituela gasturako gehiengorako araua eta beste arau ezargarri guztiak. Beste hitzaldirik badago? Ez? Osongi. Batzarra beraz jakinarazi da. Urteari dagokion kontu orokorrari hasierako onarpena emateko proposamena, propuesta de aprobación inicial de la cuenta general correspondiente. 2025 urteari dagokion kontu orokorrari hasierako onarpena emateko proposamena da. Muy bien. Leire, ¿vas a explicar algo o no? Leire, azalpenik emango duzu, ez? Hitzaldirik ez badago, hitzartzerik ez badago, orain bozkatu egin beharko genuke dagoeneko, bai? Bai? Hirugarren puntua, administrazioen arteko hitzarmena, Gipuzkoako Foru Aldundiaren, Gipuzkoako hondakinen konsortzioaren eta San Marko, Txingudi, Debabarrena, Debagoiena, Sasieta, Tolosaldea, Urola Kosta eta Urola Herriko mankomunitateen artekoa, beren lurralderemuko ehun hondakinen eta oinetakoen kudeaketari buruzko onartzeko akordio proposamena. Propuesta de aprobación de convenio interadministrativo. Administrazioen arteko hitzarmena, Gipuzkoako Foru Aldundiaren, Gipuzkoako hondakinen konsortzioaren eta San Marko, Txingudi, Debabarrena, Debagoiena, Sasieta, Tolosaldea, Urola Kosta eta Urola Erdiko mankomunitateen artekoa, beren lurralde eremuko ehun hondakinen eta oinetakoen kudeaketari buruzko onartzeko akordio proposamena. Proposamena hauxe da. Lehenbizi, proposatzen dena da Gipuzkoako Aldundiak eskumenak erabiliz, ehungintzako eta oinetako produktuen hondakinak berrerabiltzeko eta berziklatzeko prestakuntza zentroa eraikitzen hasi da, eta beraz, proposatzen da aurreikusitako prestakuntza horrekin aurrera egitea, eta horretarako hitzarmena onartzea, proposatu den hitzarmena administrazio desberdinen artean, hartara, ehunkiak kudeatzeko, berziklatzeko eta berreskuratzeko. Mankomunitate honi dagozkio
eskumen horiek. Eta bigarrenik, hitzarmenak aurre ikusitako etete baldintzak ez betetzearen ondorioz, ondorio horiek izango ez balu, hau da, Gipuzkoako Foru Aldundia konsortzioari PBBz erabiltzen lagatzeko hartutako erabakia eta konsortzioaren estatutuen aldaketa indarrean jartzea, jarduera zehatz hori, 7. artikuluan jasotzen duena, bertan bera, geratuko litzateke, mankomunitate honek, ehun hondakinak eta oinetakoak bere lurralde eremuan goi kudeaketan duen eskumena Gipuzkoako hondakinen konsortzioari eskualdatzeari buruzko akordioa. Eta Borja Olazabal Toro hori esleitzea mankomunitate honen ordezkaritza hitzarmenaren jarraipen batzordean. Eta, bestalde, presidenteari ahalmena ematea, behar den neurrian hitzarmena formalizatzeko eta akordio hau gauzatzeko eskatzen diren jarduera guztietarako. Tira, horri dagokionez, Gipuzkoako hondakinen partzuergotik iritsi zitzaigun eskabide bat, hau sortzeko, sistema bat sortzeko lankidetzarako, erakunde desberdinen artean batetik, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, Gipuzkoako hondakinen partzuergotik eta mankomunitate guztien aldetik, Gipuzkoan. Zertarako? Elkarrekin baliabidea partekatzeko eta bide batez jasoketa selektiboa bultzatzeko edo bideratzeko ehunezko hondakinen eta oinetakoen kasuan. Orain arte, mankomunitate bakoitzak bere kabuz egiten zuen bilketa hori, kudeaketa hori, udalerriena baita hondakinak kudeatzeko eskumena. Eta Gipuzkoako Foru Aldundia hor jardun egin zuen, zergatik Zubietako instalazioetan hor prestatu dutelako ehunkiak berreskuratu eta berziklatzeko instalazio bat. Eta hor Gipuzkoako hondakinen partzuergoak parte hartzen du, izan ere hortxe txertatzen direlako orain edo aurrerakoan eta kudeaketa hori dena hantxe konzentratzen delako. Eta beraz, maila instituzional honetan zer proposatzen da. Aurrerantzean, hartara baliabide publikoak hobeto erabiltzeko, hau dena modu bateratuan kudeatu dadila, Foru Aldundiak azpiegitura hori lagako dio partzuergoari, CMG bat, CMG bi eta ontzien lantegiak ere hori partzuergoak kudeatuko du, eta hantxe kudeatuko da, ontziekin egiten den bezala, ehunkiekin ere gauza bera egingo dute, han kudeatuko dute partzuergotik. Aurrerantzean esan dudan bezala. Gaur egun, nola ematen dugu zerbitzu emate hau? Txingudi zerbitzuetan, dakizuen bezala, auzo batzuetan, ehunkiak eta oinetakoa jasotzeko biltegiak edo jasotzeko puntuak daude, errenteriara ematen dituzte, hor biltzen diren guztiak koopera. Hor, mankomunitate bakoitzak bere modua du, hori dena egiteko, eta Txingudiko mankomunitatearen aldetik ez legoke inolako afekziorik, analisia egina dago, eta kostuak hortxe lehiduke, garraioak izango lukeen kostuak kalkulatu dugu, analizatu dugu, eta zamalanaren maniobrak ere denbora bat eskatzen du, iruditzen zaigu beraz, horren bestez, optimizatu behar ditugula zerbitzuak, azpiegitura berri hau egokitu egongo da gainera, kudeaketa horretarako, eta beraz, zamalan horietarako denbora gutxiago izango da, eta garraioan, maniobretan, behar izango den denbora, murriztea lortuko dugu. Ikuspegi juridikotik ere, ez dugu inolako eragozpenik aurkitu, beraz, gure aldetik, proposatzen dugu, aurrera eramatea, hitzarmen hau, administrazio desberdinen artean. Aipatzen da, hitzarmen honetan, ekobidrio eta ekoenbasesekin egiten den bezala, hor, badago 2028 urtearen aipamen bat, operatibo egon dadin, ordurako, eta ordutik aurrera, hondakin horietaz arduratu beharko dute.
Galderarik badago? Cristina Laborda, Borja Olazabal, Jon Ugarte, Gorka Álvarez, Oiana Briones, David Nuño, Iñigo Manrique, Igor Enparan, Urtzi Alonso, Garo Alekuona, Aprobado por unanimidad. Eta laugarren puntua, informazioak eskaera eta azken puntura goaz, laugarrena, galde eskaerak. Badago halako zerbait? Baduzu halako konturik? Bukatutzat emango dugu, beraz, batzarra.